Klemen Celestino eta Eneko Garzia etorri zizkigu arratsalde honetan platora, atxaldeon biei. Atxaldeon. Bueno, badakizuen bezala, hemen euskaraz zakiten bi nafar elkartzen ditugu beti, pixkat haien esperientzia kontatzeko eta euskaraz ere komunean dugun leku batean hitz egin ahal izateko. Eta hasi aurretik gustatuko zitzaidan zuen buruak pixkat aurkeztia, konta iguzuen nor zareten, nondik zatozten? Ni Eneko naiz, Antzeinetik nator, 24 urte ditut, Eta zer ikasi duzu Eneko? Euskal Filologia ikasi dut Gasteizen, eta Euskal Hizkuntza Gaitz eta Filologia masterra, eta orain nahi naiz irakasle izateko masterra ikasten. Orduan etorkizunean, ikerketan, irakaskuntzan nondik ibiliko zara, non ikusten duzu zure burua? Ikusiko da. Ez dakit oraindik. Oraindik deskubritzen ari zara mundu guzti horiek? Bai. Eta gero denbora librean sokatira egiten dut, Antxengo sokatira taldean, eta hori. Azken aldian txantrenan soainen badago, ez? Herri kiroleko joera hori edo? Bueno, badago lehia pixka bat bai. Ederki, eta zure kasuan konta iguzu? Ni Klemen izena dut, Iruñako Alde Zaharran bizi naiz, 52 urte ditut, eta ni euskaldun berri naiz, gainera euskaldun nintzen berandu xamar, 20 urtekin edo ia 30 urtekin, eta hola, nire zaletasuna musika, entzutea eta jotzea, biskot ere, gitarra eta futbolzale ere, naiz. Orduan, futbola eta musikaren artean pasatzen dituzu zure denbora libreak. Eta, gitarra jotzen ibiltzu zarela esan diguzu, beste instrumenturen bat ere jotze duzu edo gitarra bat? Ez, gitarra eta abestu ere gustoko dut. Ibili zain naiz ere abes batean, batean edo bitan edo ibili naiz, gustoko dut abestea eta gitarrarekin akonpainatzea ere, eta hola. Pixka zuei hobeki ezagutzeko galdera motxatzuk prestatu ditut, prestatu erantzuteko? Bai. Oso erraixa dira, Lehenengoa da, ea mendia edo hondartza nahiago duzuen? Nik mendia, hondartza gorroto dut. Gorroto duzu hondartza? Eta mendira joateko ohitura duzu asteburutan, denbora libera duzunean? Oso gutxitan, lehen gehiagotan, baina orain gutxiago. Baina, aukeratzeko nahiago mendia, bai. Eta zure kasuan Eneko? Nik ere mendia nahiago dut, baina hondartza gero eta gustukoago daukat. Eta azkeneko urteetan hondartza desente jaten naiz. Eta mendira joatean, gustatzen zaizu Euskal Herri osoko mendiak ezagutzea, beti antzekotara joaten zara? Beti antzekotara, domingero mendietara. Orduan lagunekin joan noiz zara mendira? Bai. Eta urtaro bat aukeratzekotan, zein aukeratuko zenuten? Ni gehien gustatzen zaidana udara da. Zergatik? Beroa gustatzen zait, guzkia eta mauka motzan ibiltzea eta erosoago sentitzen naiz udara, bai. Libreago erran daiteke? Bai, libreago eta gustorago eta alaiago eta dena, bai. Jendeare ala ibiltzen da kalean gehiago, festa gehiago daude? Bai, eta eguna luzeago dira. Eta hori, ez du hotzik egiten, hotza ez zait gustatzen, hotza. Eta udaran askoz gustorago biltzen naiz, bai. Zure kasuan? Bai, nik ere uda nahiago dut. Azkenean berak esan duen moduan egunak luzeagoak dira, denbora libre gehiago daukat, nire gauzak egiteko. Gero ere, mauga moetzen egon naiteke, piztina joan naiteke, hondartzara ere bai. Plan gehiago ateratzen dira udaldean, ez da? Mendira askoz gehiago joan naiteke ere bai. Eta gustatzen zaizue etxetik atera eta aukera izanez gero jatetxearen batean bazkaldu eta plater ezberdinak probatzea edo nolako zarete zuekola kanpoan bazkaltzera joaten zaretenean? Nik ez dut ohitura handirik, horrela hortik kanpoan bazkaltzen eta hola. Bai, gustatzen zait, baino... Eta gauz berriak probatzea gustatzen zaizu? Hori bai. Beste lurraldetako janariak, alakoan gustatzen zaizu? Bai. Baina, berdin zai jatetxe batean edo lagunekin edo... Etxean, ez? Hori da, senideekin edo gauza berriak probatzea, bai, asko gustatzen zait, bai. Zure kasuan? Igual nik bazkaldu baino nahiago dut kanpoan afaltzea. Eta lagunekin normalean, berdin zait nola joan. Egia esan beti normalean taberna berdinetatik mugitzen gara eta ez dugu asko aldatzen. Baina kanpoko janaria bai probatzea gustoko dut. Bai. Txantrean Antsoainen bizizara zu barkatu, bai? Bera, Antsoain eta txantrean arteko pila bat diktago. Antsoainen bizizara zu Alde Zaharrean, esan daiteke Iruñan bizizaretela biak ere. Probatu duzu sekula herriren batean bizitzea?
Bueno, ni egon nintzen Zubietan, Errekan, hor bizitzen 2 urte. Bai. Eta esperientzia eta gero, herria edo hiria nahiago? Nik nahiago herria. Oso gustora egon nintzenan, oso gustora. Baina, hori euskara ikasten ari nintzela, eta baina, hemen Iruñan lana bilatzeko aukera gehiago, 2 alaba txikiak nituen hemen Iruñan, eta orduan etorri nintzen Iruñara horregatik, baina gustoko nahiago herria, bai. Orduan, etorkizunean agian herrira joango zara bizitzera aukera izan ez gero? Bai, igual bai. Horko lasaitasunak edo zerek behitze dizu batez ere? Lasaitasuna eta batez ere, euskaldun berri naizen ez eta hola, gustatuko litzaidake euskaraz bizitzea. Orduan, hori, eremu horiek bermatzen duten? Hori da, eremu horretan, Errekan, edo Portzirin, edo Baztanen, edo zonalde hori asko gustatzen zait, eta agian igual egun batian. Han bukatuko duzu? Bai, igual bai. Zure kasuan eneko probatu alduzu sekula herriren batean bizitzea? Bueno, esan beharra dut Antxoin herria dela, ez dakit. Udala daukata! Bai. Antxoin herria da, eta orduan herri batean bizi naiz, baina bai. Osea, herria zentzu horretan hartzea, bagian Antxoin auzo baten itxua dauka ez. Eta, hola mendiko herri batera joatea bizitzea, askotan pentsatu dut ez euskara hobetzeko, azkenean Iruñekoa izan da hemen euskara ez da oso erabilia, eta pixka bat euskara hobesteko ara joatea pentsatu dut, baina egia esan oraindik 24 urte ditut eta ez dut pentsatu etorkizunean nola zentzu zabalean. Orduan gustora zaude oraingo Ansoainen, eta Ansoainen ere egonen dira eremu euskaldunak, ez? Imaginatzen dut. Bueno, baten bat badago bai, baina ez asko. Kostatzen da, nabari da herria izan arren hiriaren influentzia? Bai. Azkenean hori da esan dudana, herria izan arren igual auzo itxura dauka, ez? Bai, gauza askotarako Iruñarako joera, ez? Hor nabaritzen da ezberdintasuna. Bidaiatzea gustatzen zaizu da? Niri asko ez. Jendeari normalean, gustatzen zait bidaiatzea eta ez dakit ze, baina ni arraro xamar nago gauza batzuentan eta bidaiatu ez. Etxean goxo gote zara inguruko lekuetan, ez da? Bai, ez du horrela bidaiatzeko desi hori. Hori da. Zure kasuan eneko, badago bidaiaren bat hor burutan daukazuna egingo zenukena gustora? Bai, begiratzen ari naiz Islandera joteko, egia esan, baina hegazkinek beldurra ematen diat eta orduan, hegazkinez bidaiatu dute, baina hala ere, bai. Errespetu emate izute. Bai. Baina, gustoko dute bidaiatzea, baina beti bidaiatzerako orduan, hori beldurra ematen diate hegazkinek eta bitan pentsatzen dut joan baino lehen. Eta zer hartzen duzu kontutan bidaia bat antolatzerako orduan? Hau da, ingurua edo natura ze nolakoa den leku horietan, kultura, janaria, kontrastea? Lehenik eta bain, merketasuna, ez? Azkenean ez daukat diru sarrera handirik, eta orduan beti merketasuna bilatzen dugu, Europa ingurua, edo adibidez pasaren abenduan Marrakechen egon ginen, eta orduan merkea zelako. Baina beti begiratzen dugu merketasuna eta gero ingurua pixka bat, gauztak baten ikusteko, nolakoa denango kultura, pixka bat hori. Interesgarria da, aipatu diguzula, euskaldundu, pixka berandu euskaldundu zinela. Zein izan zen arrazoi nagusia euskaraz mintzatzen hasteko edo ikasteko? Ikasteko, ongi ikasteko, txikitatik eskolan eta nire garaian, justo hasi zen, Franco hilta gero eta hori hasi zen asignatura bezala sartzen euskara eta ni garai horretan Donostin bizi nintzen. Orduan asignatura bezala sartu zen eta, pixkat ikasi nuen. Zertxo bait, baina hain nuen hitz egiten. Eta, nivel baju hori izan nuen, urte pila bat, oso gutxi erabiltzen eta hola, eta alabak jaiotzean, bi alaba, Iruñan jaio ziren eta erabaki nuen, orain ikasi behar dudala buru belarri eta sartu nintzen, ikasteko buru belarri, orduan egon nintzen, egonaldian. Egonaldiak egiten zenituen euskaltegiaren bitartez, alakoren bat? Urtean zehar, kursoan zehar, Iruñan, euskaltegian, eta gero udaran, egon nintzen udabar Lesakan, eta gero Zubietan, eta gero Zubietan geratu nintzen 2 urte,
Hor, hobetzeko, ez? Hor, aukera ikusi zenuen euskara sakonki lantzeko. Hori da, bai. Eta gainera oso polita iruditzen zait hango euskara eta... Horren pixkat, kutsi dazu bidea, Isabel, ez da pelikula ikusi duzu, baina pixkat hori zazu zure... Pixkat, bai, asko. Zure esperientzia, ez? Gainera, zubietara joatean euskara oso, itxia zuretako izanen zen, euskara bat oso berria, ez? Oso berria, oso itxia, eta gero hori iketan, eta hola, nirekin, horango jendea lagunak eta hori, nirekin, zuka, eta laguna gara, eta iketan deusez. Baina, bai, oso politia. Eta gainera alaba txikiak eta, igual asteburutan edo noiz behinka eramaten gituen arata, eta oso politia. Hemengo neskatxoak, Iruñakoak, eta han egotea hango umeekin edo hango... Euskararekin kontaktuan. Haiek ere daukate sekulako horitzapen politia. Zure kasuan, etxetik jaso zenuen euskara edo eskolan ikasi zenuen? Eskolan ikasi nuen. Eta euskal filologia ikasteko gainako atxikimendua edo nondik etorri zitzaizun edo kuriositate hori? Egia esan ez dakit. Ez dakit noiz, sartu zitzaidan euskara irakasle izan nahi nuela, eta ia hortik aurrera euskara ikasketak ikasteak nuen. Eta orain ez dakit irakasle izango nahi zen, baina azkenean euskararekiko atxikimendu hori jaso dut, ez dakit. Baina ez dakit noiz sartu zitzaidan. Euskararekin lanean zabiltzan honetan, euskal literatura kontsumitzen duzu? Bai. Eta badago libururen bat bereziki azken aldian atentzioa deitu dizuna edo gustatu zaizuna? Bai, orain dela gutxi maitu nuen Antzararen bidea, Jokin Muñozena, eta asko gustatu zitzaidan, egia esan. Zer motatako literatura irakurtzen duzu? Egia esan, agian bai gaztelaniaz bai daukadala genero markatu bat, izan daitekela ez dakit novela beltza edo, baina euskaraz ez dakit harrapatzen dudan lehenengo gauza irakurtzen dut. Ez daukat genero finkorik. Adibidez irakurri dezaket igual egun batean maitasunezko novela bat, baina gero beste egun batean hori Antzaren bidea novela historikoa dena, edo ez dakit. Pixka gustatzen zaizu aldatzuz joatea? Bai. Eta autore ezberdinak ezagutze euskal literaturaren barruan? Bai. Azken aldian badago, ez? Mugimendua literaturaren aldetik? Bai, antzen ez bai. Nik egia esan ez dut oso gustoko literatura, baina, pixkat nire burua behartzen dute euskaraz irakurtzera, ez? Azkenean hori da ondare bat eta kontsumitu behar dugu. Ordan hizkuntzalaritza da gehiago zure bidea edo zura da? Ez dakit egia esan, ez dakit zein den nire bidea, baina, Saiatzen zabiltza bere. Bai. Zure kasuan irakurri alduzu euskaraz sekula edo eduki alduzu? Liburuak eta hori gutxi, euskaltegian eta hori behartuta eta hola, baina liburua ez euskaraz ez gazteleraz. Irakurtzen dut, euskaraz, egunkaria itxi baino lehen, edo, garai horretan banatzailean nintzen, egunkaria banatzen nituen, hemen Iruñan, harpidedunei eta hola gauez. Eta orduan egunero manuen egunkaria irakurtzeko parada. Esklusiban esaten dena. Esklusiba, eta gainera egin berria, horrela egina, eta garai horretan egunero irakurtzen duen, gainera paperezko egunkaria. Gero itxi zuten, gero berria, eta hori. Eta geroztik lan hori utzi nuen, eta irakurtzekotan interneten, berria irakurtzen dut, edo, gustatzen zait, artikuluak, edo, informazioa edo historia asko gustatzen zait, baina irakurtzen dudan guztia interneten begiratzen dut. Gaur egun sare handi bat dago interneten eta hor ere aukera dago irakurtzeko, ez? Hori da, bai. Eta musika aldetik aipatu diguzu, noiz hasi zinen musika munduan? Hori txikitan gaixi nintzen abesten, hori, koro batean. Oso belarri ona nuen, edo daukat, eta segitun txikitan eskolan eta hori sartu ninduten abes batzan, eta horren saioak, gero hortik aktuazioak, ez dakit zer, gero gaztetan, bai, 4 urtekin edo hasi nintzen gitarra jotzen, nire kabuz ikasi nuen, etxean anai arreba zaharrenak jotzen zuten ere, eta ni haiek ikusten, eta nire etxean beti egon da... Musika. Bai, musika beti egon da hor presente, eta kultura hori. Orduan nire ikasi nuen, nire belarrekin eta nire gogoekin eta hola, akorde batzuk ikasten, eta
eta hor hasi nintzen. Gero sortu nuen talde bat, Bai, eta bueno, beti gitarra eta abestu, beti. Eta zerra beste zenuten zure talde hortan bertsioak, bai, zuen bertsioa, kantak? beti bertsioa. Ni beti esaten dut interpretea naizela. Nik ez dut abestiak egiten, ez dut inoiz egin abestiren bat. Bueno, oso gutxi baino txarrak. Baino beti bai bertsioak denetari. Pues garai horretan, pues ez dakit garaiko hori Ramones edo Sex Pistols edo horiek. Eta gero denetari, gero rancherak, korridoak, euskal musika asko ere, latina. Hora pixka tokatzen zena, tokatzen dena, bai. Ni esaten dut beti musika mota guztietatik gustatzen zaidana, baina guztietatik. Zu musika sekula jo duzu? Bueno, saiatu nintzen trompeta ikasten, baina azkenean ez oso ongi atera eta saiatu nintzen, nintzen 2 urtez trompeta ikasten, baina gero gutxi nuen. Ez ez zure bokazioa erraten dena, Ez da. Eta euskal musikaren alorrean badago talderen bat bereziki gustatzen zaizuna edo entzuten duzuna? Ez, pixka denetaik gustatzen zait, bai. Denetaik entzuten dut. Bai, ez dakit, esate baterako berritxarrak atibu, ez dakit. Orain azken aldian nogen atera dena hori entzuten dut. Ez dakit, denetaik entzuten dut. Pixkat ondoan suertatzen dena? Bai, hori da, momentuan entzuten dena, ez dakit. Zure kasuan badago talderen bat, euskal musika kantautore edo alakoren bat? Bueno, badago bat jainkoa dena, Mikel Laboa. Bai, txikitatik, Mikel Laboa, Xabier Lete, garai hortakoa ere, asko maite dut. Xabier Lete, bi hori, batez ere Mikel Laboa, bigarrena Xabier Lete, hori kantautoreak bezala eta hola. Eta gero gazteetan eta hori, oraingo taldeak eta hori ez dut jarraitzen eta gainera rock eta hori ez dut gustoko. Baina, bueno, garai horretan hori, 18 urte edo lan nituela, biziki gustatzen zitzaidan eta orain gustatzen zait, Ertzainaren lehenengo diska. Hori lehenengo diska, gero ja ez, baina lehenengoa izan zen Buna handi bat, ez? Bai. Eta oraindik batzutan jartzen ditut kanta batzuk interneten eta hola, eta esan dut, abesti hauek dira... Altxor bat. Altxor bat, bai. Eta geroztik, oraingo taldeak eta hori ez dut jarraitzen eta ez dut, gainera ez dut gustoko, gehienak ez dut gustoko. Ez dizuten lehengo taldeek bezen beste transmititzen agian? Keba. Euskal Herrian, literaturan, euskararen alde egon dira hainbat pertsona ez, borrokatu dutenak. Eta eman diotenak herriari, izan daiteke haren presentzia publiko horregatik, edo izan daiteke atzean egin duten lanagatik. Zaila da galdera, baina badago pertsonaren bat bereziki burutan duzuena, iduritzen zaizuena ikono bat bihurtu dela Euskal Herrian edo behar lukela? Euskararekin lotuta? Euskararekin, euskal kulturarekin, musikarekin izan daiteke? Ez dakit. Nik hori izango nuke, Mikel Laboa. Mikel Laboa zuretako erreferente bat, ez? Bai. Azkenean markatu duena, ez bakarrik... Bai, egiten zuen kantak eta hori oso bereziak dira, eta bere euskara ere dena oso berezia, eta bera ere oso berezia zen, eta gero... olerkiak bezala edo... Xabier Lete asko gustatzen zait ere, hori bere olerkiak eta ora... Aian Xabier Lete bigarren leku batean bezala gelditu da historiaren taberna hondan ez baino. Baina, igual musikaldetik ez da Laboa bezala izan, ez? Musikaldetik. Abesti politak ditu, baina musikaldetik ez da. Aian letra zen bere berezitasuna, ez? Bai, hori da. Gainera egin dituzte hitzarren hautsa adibidez, letra Leterena da, baina gero bertsioa ezaguna dena Laboarena, ez? Halakoak egon dira. Zu bauzola baten bat okurritzen zaizura edo... Ez dakit, eski klaro, nire kasuan, ni jaio nahi zenetik igual euskal kultura normalizazio prozesu batean dago. Ez dago guztiz normalizatuta, baina nik beti euskal kultura kontsumitu dut. Orduan nik ez dakit zer den euskal kultura gabeko gizarte bat, ez? Baina, esan daiteke, denborekin ikasi dut, hori 30. hamarkadan egon ziren referente horiek, ez? Eta horiek esker dagoela gaur egungo ekoizpen kultural gehiena, ez? Eta orduan, horiek izan daitezke referenteak. Hori bai, nik ez nuke izango, nik uste dut benetako referentea kontsumitzen duen jendea dela, ez? Azkenean, beraiei esker sortzen dela euskal kultura eta beraiek gabe ez legokela, ez? Zuk etxean ez duzu euskara ikasi, zure gurasoak ez dira euskaldunak hitzez bederen, baina jaso duzu euskararekiko maitasun edo hurbiltasun hori?
Bai. Osa, nire gurasoek beti animatu naute adibidez euskal ikasketak ikasi behar nuenean, beti animatu naute hori egitera, ez zuten inolako trabak jarri, beti estraeskolarak edo klaseak berri izan ditudanean beti oraindu dizkidate eta ez didat inongo pegaik jarri, gogoan dut adibidez txikian nintzenean ematen ninduten takola pirritz eta porrotx ikustera, ez dakit, gogoratzen naiz bai, betizu kluba hori sortu zenean ere kontzertutara ematen nindutela, beti hori saiatu dira, saiatu dira laguntza izan dut behen partetik, bai. Horrek ere egiten du, ez? Etxean jasotzen duzuna, zuere saiatu zara pixkat euskal kultura hori transmititzen alabei? Bai, guztiz, erabat. Bai hori, eske gainera hori garai horretan alabak txikiak zirela, txikiak, 2, 3, 4 urte edo, justo ni hasi nintzen ja buru belarri prozesu horretan, euskara ikasteko prozesu horretan, orduan, iaia behartuta konsumitzen genuen bakarrik telebista euskaraz, musika bakarrik euskaraz, bizitzen ginen euskaraz, eta hori txikitatik transmititu nuen hori, eta jarraitu izan dugu horrela urte guzti hauek, eta orain jarraitzen dugu gure artean, hiru artean, hiruen artean hitz egiten, ez? Hitz egiten, eta oso harro nago horrekin. Urte batzu daramazkizu Nafarroan bizitzen, Iruñan hain konkretuki. Ikusi duzu aldaketa Nafarroan euskararekiko, Iruñerrian edo hirian? Eske hori, Nafarroan, Iruñan, 30 urte, baina lehenengo 10 edola nien nintzen bizitzen. Euskalduna. Nien nintzen euskalduna, orduan, ez dakit nola, ni ikusten dut azken 20 urte hauetan edola. Eta nola ikusten duzu azken 20 urte hauek? Kaleak euskaldundu dira? Batez ere hori, gazteak eta hori, belaunaldietakoak eta hori, belaunaldi berriak, orain ikusten da, hori ez dakit, 30 urtetik beko jendea eta hori, euskaldun asko daudela Iruñan. Erabiltzaileak agian ezain beste? Zu nola ikustuzu pixkat institutuan, ze giro sortzen da ikasleen artean, badago jo ere euskaraz hitz egiteko? Ez dago, ez dakit. Osa, nik egia esan, unibertsitatea joan arte nik nuen sekulan euskaz hitz egiten. Eta nik uste dut hori adinaekin heltzen den, ez dakit... Kontzientziazio maila bezala. Kontzientziazio bat da, bai. Eta ez bazaizu sartzen, ez duzu hitz egingo azkenean, ez dakit, gaztelaniak terreno hartuta dauka, eta ez dakit. Kostatzen da ez, azkenean gaina gizarte oso globalizatu batean bizi gara, eta badaude momentuak euskaraldia dela edo korrika dela hor pixkat gorantza egiten dula euskararen praktikak, baina gero nabari da pixkat beherakada ez, bezalako bat. Bai hori da. Dena den, ez dakit, noizean behin igual kaletik zaz eta jendea euskaz hitz egiten aurkitu dezakezu, batez ere hori, 30 urte inguruko jendea edo helduagoa bere seme-alabei euskaz hitz egiten hasten die, edo ez dakit, baina nire adinean eta pizkatea adine honetan nik uste jendeak ez duela asko hitz egiten. Osa, igual noizean behin aurkitu dezakezula kuadriaren bat, hola pitxikeri moduan euskaz hitz egiten duena, baina normalen ez. Eta noiz bait eduki duzu elkarrizketaren bat kuadrian edo familian esateko egin behar dugu ahalegina, saiatu behar gara euskeraz hitz egiten, jarri behar du pixka gure aldetik edo kostatzen da elkarrizketa hori sortzea? Elkarrizketa askotan izan dugu, egia esan, bai askotan, eta hori azkenean nik euskal ikasketak ikasi ditut, eta askotan esan diet, txiko, hori egin behar dugu euskaraz, ez? Eta baino nik bere pentsakera ulertzen dut azkenean, nire kasuan, nik euskal ikasketekin jarraitut, ez euskal ikasketak gara bezala, baizik eta euskarazko ikasketekin jarraitu dut eta nire euskara, ez dakit, orain gaur egun arte heldu da. Baina beraiena edo askorena edo nire lagunen euskara asko, nire lagun askoren euskara, DBH-en geratu da. Eta orduan beraientzat zaila da orain euskara normal bat euskaraz izatea, ez? Eta orduan hor gaztelaniak ematen dizun baliabide asko, orain euskaraz ez dituzu. Eta orduan zaila da horri buelte ematea. Batez ere kaleko euskara egian falta da hirian? Bai, hori da beste hutsune bat, ez dagoela kaleko euskararik. Eta azkenean euskara zerbait akademiko bilakatu da, eskola barruan hitz egiteko, eta hortik kanpo, ez dakagu. Zure kasuan nola ikusten duzu, etxean erresa egiten zaizu familiarekin euskara mantentzea?
Bai, urte pila bat ja daramatorrela, orduan, bai, hori, alabekin eta anaiak ere euskaldunak dira, eta beraiekin egotean, bueno, haiek eta emazteak, eta iloba guztiak, eta denak, orduan, euskaldunekin ni beti saiatzen, bueno, familian beti euskaraz, eta gero lagunekin eta hola euskaldunak direnekin ni beti saiatzen naiz beti euskaraz egitea ere. Beti da ni, orduan, bai, batzutan ni ere, igual nahi gabe, pues, pasatzen naiz erdarara, nire ama hizkuntza da, erdara, eta batzutan hori, alabekin, pues, igual egonda etxean, eta igual nahi gabe, edo igual ez dauka trebetasun hori euskaraz esateko zerbait konkreto bat, edo sakona, edo ez dakiz zer, eta hasten naiz erdaraz, eta alabek, aita, euskaraz! Bai, ez da baidetan zailagoa da, ez? Edo halako gai, hola... Edo sentimentu hor sakon bat esateko, pues, euskaraz esateko, pues, igual kostatzen zait gehiago. Eta ala, venga, aita, saiatu euskaraz, saiatu! Alabek ni, niri, bai. Horrean transmisioa ongi egin duzunaren seinale, ez? Hori bederen alde hortatik. Bueno, orain hauteskundea datozela eta horren bueltan ere badaudela hainbat zalantza eta pixkat Nafarroa pankartaz beteta dagoela dugu alderdi batekin eta besterekin. Uste duzu politikoki ere bai garrantzitsua dela hartzen diren autoak hizkuntzarekiko? Bai, azkenean auto egiten jokoan dago demagun herri behan euskaraz hitz egitea edo euskaraz ikastea edo ez. Edo Iruñerriko normalizazio linguistikoa ala ez. Batzuek horren alde jotzen dute eta beste batzuek kontra. Orduan nik uste gainera hauteskunde hauetan asko dagoela jokoan. Eta hegoaldeko egoerari dagokionez, nola ikuste duzu etorkizunera begira? Uste duzu euskara poliki-poliki normalizatzen edo egonkortzen joango dela? Bai, nire ustez azkenean euskara edo hizkuntza da demagun, ez da gitagean basakei bat esango dut, baina feminismoa bezala ez. Azkenean gaur egun inork ez du zalantzan jartzen feminismoa landu beharreko gauza bat denik eta partido politiko guztiek bere programa sartu beharreko gauza bat denik. Baina azkenean ikuste dut, azkenean euskararekin hori gertatzen nahi dela, ez? Azkenean guztiek, bueno, batzuek ez, baina igual erdiguneko edo ezkerreko partido guztiek, ezkerreko partido batzuek ere bai, osea, eskuineko partido batzuek ere bai, ikusten dute hori bere programa sartzea beharrezkoa dela. Azkenean gizartean gehiengo batek eskatzen duelako euskara biziki jarraitzea, ez? Eta bere azkenean hizkuntza bat da eta gaur egungo pentsamenduak dio zenbat eta hizkuntza gehiago jakin hobe dela, ez? Hobekiagoa dela guretzat. Eta orduan, nik uste horretan askotan jokoa sartu dela, ez, euskara. Eta orduan nik uste, bai, garrantzitsua dela. Ondoare kultural bat bezala erakustea eta ez bakarrik autopolitiko baten ondoriozko hizkuntza bat, ezta? Bai. Zure kasuan ere uste duzu beharrezkoa direla? Euskararen aldeko politikak? Bai, jakina. Hori... Zuk ere uste duzu normalizazioa ekarri behar dela eta pixka bat hegoalderuntz ere bai bulkada bat eman euskararen alde? Bai, hegoaldean zailago dago, baina bai, egin behar da Nafarro osoan hizkuntza ofiziala izatea eta hegoaldean horri beran aukera hori ematea familiei euskaraz ikasteko edo bai. Eta bueno, hegoaldean, baina baita ere Iruñerrian edo bai, errespetatu euskara eta gutxienez parekatu gaztelaniarekin. Batzu badakizu diskursoa eskuineko, bueno, edo... Erdialdeko diskursoak askotan. Bai, ezin da inposatu eta ez dakit zer. Erdaldunek esatu ezin dela inposatu eta justo aldrebes da, badakigu, baina, bueno. Bai, ez da erresa, ez? Azkenean ere bai Nafarroan izan da politika gai handi bat, ez? Euskara izan da hor egon dena pilpilean gai bat ekarri duena, ez? Horendik euskararen kontrako manifestazioak egiten jarraitzen dira eta halakoak oraindik badago, ez? Bai. Baina, bueno, berak esan duena, leheno, euskaldun kopurua igo da Nafarroan, ez? Eta igual kalean ez da asko entzuten edo hori, nahi genuen bezala entzuten, baina gutxienez euskaldunak badaude. Orduan pixkanaka jendea, nez eta ez erabili, euskaldunek beti, normalean defendatzen dute hori haien hizkuntza, ez? Haien hizkuntza, hori da. Eta etorkizunera begira, badaukazue herriarekiko edo kulturarekiko, euskararekiko ametsen bat, desioren bat? Bai, nik etorkizunera begira, agian ez, uste duko liteke euskararen normalizazio osoa, ez? Azkenean, euskara gure egunerokotasunean normaltasunez hitz egin ahal izatea, ez?
Eta nik uste dut, poliki-poliki bide horretan gaudela. Baina, bueno, maitzak astira-astira etortzen dira, eta orduan, bueno, ez dakit. Baina, nik uste dut lortuko dugula. Eta, ez dakit. Hori da zure desioa bederen, ez? Zure kasuan? Baita nire berdin, desioa hori gustatuko itzatake, euskara presentzia gehiago izatea, hemen Iruña herrian edo ez begiratzea hain arraro, oraindik Iruñan oraindik gertatzen da, ni beti biltzen naiz, bili izan naiz fabriketan edo hola, eta oraindik hemengo jendea igual esatea goizean egunon, eta igual oraindik badago hemengo jendea esaten duena Bai, niri ez zit egin horrela, Nire ez izan hori ez dakiz zer, horako jarrera oraindik badaude, orduan gutxienez, errespeto gehiago eskatuko nuke. Hizkuntzarekiko. Hizkuntzarekiko, bai. Bueno, dagoeneko denborak aurrera egin du eta ordua joan zaigu, baina esan plazer handi bat izan dela zuekin egotia, euskaraz mintzatu ahal izatea eta pixka bakoitzak bere errealitateak ekarri izana. Orduan, mila esker biei, eta ikusiko garan edo hemen euskaraz albalin bada. Hori da. Bueno, bertze bat arte, agur. Mila esker. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.